Ikus-entzuleok, Andra Maria Sortzez Garbiaren jai handi honetan, jaso egizue gure agur beroa Zeanuriko Andra Maria parrokiatik. Baserri kutsuko herria izanik Zeanuri, sasoi desberdinetako eta estilo askotako baserriak ikus daikeguz. Postedun aterpe bakoak, aterpedunak, 16. mendetik hasi eta 19. menderartekoak. Euretariko asko, barristatuak eta dotore jarrita dagoz gaur egun. Horrez gainera, badaukaguz beste batzuk, Olabarriko errotea, adibidez, gaur egun konponduta egon arren, lehenagoko errotarien lana jendeari erakusten emoteko ere egokituta dagoana. Baina baserriekin batera, Zeanurik aintzinako eraikin klasikoak ere baditu. Zulaibar auzoan esate baterako, 15-16. gizaldikoa eta gotiko tankerakoa dan akauri dorrea dugu. Herriaren erdi-erdian, Zubiate palazio ederra. Eraikin hau ondo zainduta dago, eta bere aurrekaldeko horman, Etxebarria zendiaren armarria ikus daikegu. Palazio honen ondoan, San Antonioren humiladeroa aurkitzen da. Honez gainera, Zubialdean, oroitarri antzeko bat daukagu. 1777. urtean eraikitako monolitoa. Bere ondoan, Zubiaren amaieran, beso baten nekaldia irudikatzen deuskun burdinezko kurutze bat kokatuta dago. Zeanurik erdi-erdian bere gunetxoa dauka. Dotorea da udaletxeak eta inguruko etxeek osotzen daben konjunto neoklasikoa. Hemen gauzatzen dira herriko ospakizunik garrantzitsuenak. Honez gainera, herrigunean dagoz baita eskolak, osasun etxea, 3. adinekoentzat elkartea, liburutegia eta abar. Arratia Bailarako ikastetxe ezaguna dan Zulaibar lanbide eskola be, Zeanurin aurkituko dugu. Ikastetxe honetara, Bailara eta inguruetako hainbat herritako gazteak urreratzen dira euren ikasketak egitera. Zeanurik nortasun bereziko auzoak ebazala esaten genduan aurreko emonaldian. Gaur euretariko batzutatik ibiladitxoa egiterakoan, lehenengo aitatuko duguna Otzemendi auzoa izango da. Hemen, erdiaroan, parrokia izandako San Lorentzo baseliza aurketzen dugu. Ez dakigu noiz eraikia izan zan ermita hau. Baina dakiguna zera da. Zeanuriko ermitarik zaharrena dala. Elizpe zabala dauka, eta bertan landutako harri luze bat aurkitu geinke, altarako erlikario izandakoa dirudienez. Azkenengo urteotan, komunikabideen eraginez, ezaguna eginda San Justoko karobia. Hau be Otzemendi auzoan dago, San Justo baselizaren inguruan. Urteetan, bertan bera itxita egon zan karobi honetan, gaur egun urtero egiten da karegintza saio bat, abuztuaren lehenengo asteburuan. Gure auzoak ezagutzen jarraituz, Ipinaburura helduko gara, Gorbeia mendiaren magalean, eta bertan Ipina palazioa miretzi daikegu. 19. mendeko eraikina, aurrekaldean Ipinatarren armarri eta guzti.
Undurraga osoa izen bereko urtegiaren ondoan dago. Altzusta barriz, Barazarrerako igoeraren erdi inguruan. Hemendik daukagun ikuspegia zabala da, ederra, Gorbeia mendiari begira. Azkenik, goietatik jaitziz, Uriben geldituko gara, eta hemen 18. gizaldiko eraikin bitxia ikusiko dugu. Azpe palazioa, hain zuzen. Eta hemen amaituko dugu beraz gaurko ekitalditxo hau. Orain, Meza Santua ospatzera goaz. Zeanuriko korue izango da, gaur kristau herriak liturgia kantuetan lagun izango dauana, Mila Milikuak zuzenduta. Organoan Karmelean Goitia, eta batzarburua Jose Mari Kortazar Elizbarrutiko abadea. Zenideok, Andra Maria Sortzez Garbiaren jai ospatzeko batu gara. Gaur gure